zuzeneko berria, Kafe Antzokian, 14 kantu biltzen ditugu bertan, nik uste ongi iradokitzen dutena, azken 11 urtetako uzta. 11 urte, 11 sasoi hauetan laukotean ari naiz, Arkaitz Miner, Asier Oleaga eta Lutxo Neirarekin, eta nire ustez disko honek ondo erakusten du gure jardun hori. Kafe Antzokian berriro, hau dalako nire 3. diskoa bertan, zuzenean, hango abenduko hitzordua guztiz garrantzitsua delako guretzako, baina giroagatik batez ere, segurki baldintza akustikoak topatzen aldira beste leku askotan, baina ez giro hori eta babes hori. Eta saiatu gara ez errepikatzen kanturik zuzenekoetan, eta nahi nuke disko hau izan dadin bestiak bezala, beste zuzenekoa bezala niretzako oinarri bat aurrera pausu bat emateko, hori da.